Kultura sailburu jauna, adiskideok, pantailaren parean zaudeten bidaideok, ongi etorri. Behin batez, Bilbon, Lapurdiko idazle ezagun batek Euskal Antzerkiari buruzko hitzaldi bat eman zuen. Bukaeran, Gabriel Arestik hark asko famatutako obra bati buruz galde egin zion. Zure ustez, esan zion, eraman aldaiteke obra hori Parisera. Hantxe zegoen galdera. Koldo Mitxelenak areago zehaztu zuen ideia beranduago. Kultura lorrean zerbait sortzen duen herriak beretzat eta besterentzat sortzen du. Eta oro bat, besterentzat sortzen ez duenak, ez du beretzat ere sortzen. Pasadizo hau, Bernardo Atxagak jaso zuen 2011an Institutu Jaioberriarentzat idatzitako testu batean. Poztu egingo lirateke biak, Aresti zein Mitxelena erantzi zuen Atxagak, Etxepare Euskal Institutuaren sorrera honetan. Kezka bera duten guztiak bezala. Kezka hori, bazebilen Eusko Legebiltzarrean bigarren milurtearen hasieran, eta 2007an onartu zuten institutua sortu eta arautzeko legea. 3 urte geroago jarri zen abian, 2010 urtean, duela 10 urte pasatxo beraz. Aulkiez, inkuratuta gatoz, 10. urte urren honetan, atzekalde honetan behintzat, eta parean, nahi baino aulki, eserleku, aurpegi lagun gutxiago. Gaurkoan ezin izan ditugu hemen elkartu gurekin nahi genituzken bidaide eta bidelagun guztiak, baina guztien izenean zaudete hemen lankideak, urte horrena irudikatzen lagundu diguzuen lagun batzuk eta institutuaren egungo zuzendaritza organoetako kideak. Azken hauek erakundeen, unibertsitateen, euskal letra eta filologiaren eta kulturaren profesionalen ordezkari. Eskerrik asko denoi gurekin izategatik eta mila esker baita ere urrutitik baino onaino iristen zaigun goxotasunez ekitaldi hau jarraitzen ari zareten hoiei guztiei. Gaurkoa ez da festa bat izango, gustura egingo genukeen arren, baina ez gara ospakizunik gabe geldituko. Labur bada ere, eserita bada ere. 1555 urtean, Bernat Etxeparek mundu osoan dantzan dabilen euskara amestu zuen. Kontrapas olerkian badakizue. Kontrapasa, txisturako musika moldea ere bada, Euskal Herrian baino ezagutzen ez dena, 2 mende eta erdi geroago Wilhelm von Humboldtek jaso zuen legez. Beranduxeago, Juan Jose Deiztuetak kontrapasa sokadantzetan gizonezkoak andrearen aurrean dantzatzeko erabiltzen zen soinua zela azaldu zuen. 2010 urtean hasita institutuak Etxepareren asmoari eutsi zion noski, baina ez horren beste genero musikalak eta dantzarenak agintzen duenari. Institutuaren sokadantzan emakume bat jarri baitzuten buru, hasiera hartan euskal kulturaren zabalkundeari bidea egiten, eta laxe izan da, geroztik ere bai. Kemenez heldu zion Aizpe Aguenagak egitasmo eder, baina konplexu honi. Kemenez, etxe handi hau zutitzea, ez baitzelako lan makala, energia handiz, berak bestela ez dakielako, beste edonola lan egiten. Sortu, eraiki, egin. Euskararen eta euskal kulturaren lehen institutua. Urua arautzeko legearen arabera, hauxe zen egin beharra. Euskarak nazioartean onespena lor dezan sustatzea. Euskararen irakaskuntza, ikasketa eta erabilera munduan bultzatzea. Euskal kulturari buruzko ikerketa sustatzea, bereziki unibertsitate eta goi mailako ikerketarako erakundeetan. Gure herrialdearen errealitatea, euskaraz hitz egiten duten munduko gizataldeengana hurbiltzea. Eta, oro har, euskal kultura kanpoan ezagutaraztea. Gure hizkuntza ofizialetako edozeinetan, baina batez ere, euskaraz sortutakoa.
Euskara sustatzeko zuzendari Mari Jose Olaziregi alboan, arekin batera, lehendabiziko aulkiak betetzen hasi ziren munduko unibertsitateetakoak, Euskara irakasteko irakurletzak zabalduz, eta Euskara ikasketetako katedrak sortuz. 11 kultur ekimen bultzatuz, disiplina guztietakoak, nazioarteko kulturgune, azoka eta jaialdietan. Diru laguntzak bideratuz. Lehen urteotan Euskararentzat eta Euskal kulturarentzat mugarik ez dagoela erakutsi nahi izan dugu adierazi zuen Aizpeagoenagak. Zabalkundea izan dugu helburu, harremanak bidea eta aniztasuna ezaugarri. 2017an Miren Arzalluzek hartu zuen erreleboa sokaburu gisa. Egitasmoa sendotzea izan zuen jomuga eta 2020 bitarteko helburuak finkatu zituen. Koordinazioa eta elkarlana handitzea, besteak beste, kultur sailaren baitan eta Euskadi Basque Country estrategian. Hazkunde kualitatiboa bideratzea, ikusgaitasun handiagoa lortzea eta kultur diplomazia garatzea. Arro egongo litzateke Gabriel Aresti. Urtebete pasata, nondik eta Parisetik erreklamatu zuten Miren, arduraz jantzitako eserleku dotore bat betetzeko. Muxu bat, Pariseraino. Konpasa etzeneten ordea. Garbine Iztueta, Imanol Otaegi eta neu aurrekaldera pasa eta lantalde osoaren izerdiekin batera beti bezala marraztutako bidea gauzatzeari ekin genion. 2018tik hona, areago zehaztu ditugu institutuaren egitekoak eta egitasmoak. Euskara eta berdintasuna lehentasunezko zehar lerro gisa hartuta. Munduko euskal kultur lehioak finkatu eta osatu ditugu. Eta bi herri ezberdinen arteko kultura harremanak urte oso batez argiztatzen duen argi berri bat ere piztu dugu. Eskozian lehena, prest dago bigarrena, Quebecen. Eta euskara munduan, urtero euskara eskolak 80tik gora euskal etxeetara daramatzan programa ere gure gain hartu dugu. Eta horren bidez, euskal diasporara gehiago hurbildu gara eta haren zerbitzura jarri. Duela 10 urte, ez genekien oso ondo zerten eta zertarako balio zuen hizkuntza eta kultura institutu batek. Gaur, badakigu, institutuek ez dutela erakundeen, kultur eragileen eta sortzaileen lana ordezkatu behar, hura auspotu eta osatu baizik. Gaur, normaltasunez eta buruz buru egiten dugu lan Europako beste institutuekin, egitasmo anitzetan. Euskara, kultura, mundura. Bernat Etxeparek ere idatzita utzi zuen, ogirik ez dakusat biltzen, azirik erein gaberik. Eta horregatik, zuen baimenarekin, gaurko protagonistak ez dira izango, institutuaren arduradunak edo zuzendariak, baizik eta egitazko bakarlariak. Irakasleak, ikasleak, ikertzaileak, idazleak, itzultzaileak, eragileak, musikariak, dantzariak, zinegileak, artistak. Haiek egiten dute gure kultura unibertsal. Ez baitago ezer unibertsalik, partikularretik ez datorrena. Aulki gutxi batzuk ekarri dizkitzuegu mundutik hona gaur, 11 hauek, egiten ari bide hori zuei erakusteko. Aulki bakoitzak bere istorioa du eta guztiak daude entzungai gaurtik aurrera Etxepareren web orrian. Eta horietatik lagintxo bana ekarri dizuegu gaur, hausnarketa horien lurrina jaso dezazuen. 10 urte, 11 istorio, 11 aulki garen hori munduari erakusteko. Eta istorio horiek entzuteko guk ere barrutik kanporako bidaia egin beharko dugu, beraz, eman ezazuen mesedez nerekin buelta erdi bat, eta jar gaitezen kanpora begira. Bilboko metroa 1985ean martxan jarri zenean, hasierako momentutik izan zen irakurtzeko tokia jende askorentzat. Oso irudi gogokoa izan dut beti, bidaiariak bertan irakurtzen ikustea.
Nork esango zidakeen 25 urte geroago, nire lerro batzuk irakurriko zituztela beste bidaiari batzuek. Non eta Bruselan. Transpoesie jaialdia dela eta nire poema bat jarri dute pantailetan, euskeraz eta beste hizkuntza batzuetan. Hirian ibiltzeko jarraibideak du izena. Egokia gure handi goseak eraiki dituen espazio deshumanizatuetan ez galtzeko. Egokia, euskara munduan barrena dabilela gogorarazteko. Glasgowko Royal Concert Hallen emanaldia eskaini genuenean, Phil Cunningham, musikari eskoziar ospetsua, ezagutu genuen. Eta txalaparta zer den erakutsi genion. Saiakera askoren ostean, ezinezkotzat ikusi zuen txalaparta hitza oskatzea. Eta Charlie Parker deitzen hasi zitzaion, jazz musikari ospetsua bezala. Orduz geroztik, niri Charlie deitzen dit, eta Arkaitz Martinezi Parker. Glasgowko Royal Concert Halleko besaulki hau ikusten dudan bakoitzean anekdota hori datorkit burura. Espazio publikoan mugituz eta harremanduz, pertsonek hiria sortzen dute. Hala gertatzen da Istanbulen, eta bertako bienalerako espazio publikoan jendeak sortzen dituen ibilbideak begiratu eta aztertu nituen, haien mugimendu eta portaera grabatuz. Pertsonek, oztopoz betetako hiri egitura honetan, araudiak gainditu eta bide berriak sortzen dituzte. Mexikoko Guadalajara hiriko nazioarteko liburu azoka da urtero liburugintzaren alorrean egiten den ekitaldi nagusietako bat. 2013 urtean hara gonbidatu ninduten besteak beste amaren eskuak eleberria irakurleekin partekatzeko. Eta han, beste behin, egiaztatu nuen literaturak ez duela mugarik. Nik hemen bakardadean idatzitako testu batek Mexikoko pertsona baten mesanotxera bidaiatu dezakeela. Leku intimo batetik, beste leku intimo batera. Nire estudioko aulkitik, literatura topaketa bateko eserlekura. Zumiriki Montrealgo Zinema dokumentalaren jaialdian estrenatu ondoren, festivaleko zuzendariaren gomendioari jarraituz, kafetegi txiki batera hurbildu nintzen. Leonard Cohenek gozaldu ohi zuen lekura hain zuzen. Like a bird on the wire, like a drunk in some old midnight choir. I have tried in my way to be free. Like a worm on the hook, like a monk bending over the book. It was the shape of our love twisted me. Bakarrik nintzen tenplu txiki horretan kafearen goiatxoari begira Bird on the Wire abestiarekin buruan. Mai horretatik seguru nago Cohenek Greziako irlak eta hainbat paradisu txiki beti buruan dantzan zituela. Ni erean nengoen txori migrari.
alambrean, baina kontrabidean. Zumiriki irlara hain urrundik bueltatzea nola izango zen ideiarekin. Oraindik erabat sinistu gabe nere filmak Montrealen hainbeste besaulki bete izan. Aurra nintzenean, telebistan, mendeetako historia duten antzoki eder horietan nola antzatzen zuten ikusten nuenean, ametxe egiten nuen, egunen batean ni izango nintzela, anarituko zena. Ametxetako estenatoki horiek, kukaidantza nazioartera zabalduz joan den neurrian ezagutu ditugu. Unkigarria, txundigarria itzela, adjetiboak falta zaizkit Moskuko Bolshoi antzokian sartu ginen unea deskribatzeko. Euskal kultura munduko besaulki dotorenetatik gozatzen da. Obabakoak nire irakurketa kutunenen artean dago. Urteetan, ia euskara ikasi baino lehenagotik, modu oso berezian bidelagun izan dudan liburua da. Eta bat batean, bertan nengoen ni, Madrilen, Obabakoak Antxesten, euskaraz, 100 pertsonen aurrean. Aktore euskaldun berria naizenez, erronka handia izan zen eta ordu luzez egin behar izan nuen lan. Publikoaren arretak, isiltasunak, errespetuak eta besaulkietatik eskainitako txaloek sortutako zirrara ez dut sekula ahaztuko. Euskal Herrian etorkina izandako nire amonak deitura bera erabili izan du beti bilobak izendatzeko orduan. Ez nuen inoiz sumatu hitz hori galiziarra ezenik. Nire lehen euskara eskolara joan nintzen arte. Eta ezagutzen ez nituen hainbat hitzen artean, bazegoen oso ezaguna egiten zitzaidan bat. Sagutxo, sagutxino. Oraindik ere horrela deitzen nau nire amonak. Lehen hitz hartatik, euskal literaturako hainbat obra esanguratsu galegora itzultzeraino ikasi dut euskara. Eta horrela, Galiziako hiri eta parkeetatik irakurle gehiago hurbildu dira euskal kulturara. Mila 1980ean ekin nion euskara irakasteari Buenos Airesetik 600 kilometrora dagoen landa eremu batean. Lehenengo egun hartan, ikasleek elkar ezagutzeko guatekea izeneko ariketa egin genuen. Tokiz aldatu eta izena eta herria galdetu behar zizkioten elkarri, musik eta guzti. Erlojuari begiratzerakoan, klasea amaitzeko 5 minutu baino ez zirela gelditzen konturatu nintzen. Nola zitekeen hori? Ariketa bakarra egin genuen eta. Etxera itzultzean, ohartu nintzen ikasleek erlojua ordu erdi aurreratu zidatela. Orduan ikasi nuen hobe dela ikasleei begiratzea, erlojuari begiratzea baino. Hiromiko eta biok, 1982an ezagutu genuen elkar Tokioko Waseda Unibertsitatean euskara ikasten. Ez da oso ohikoa gure moduko bi japoniar peto-petoentzat. Arraskeroztik lagun handiak gara, eta hainbat proiektutan egin dugu lan elkarrekin. Linguae Vasconum Primitiae,
euskaratik japonierara itzuli genuen adibidez. Bernat Etxeparek 1555 argitaratutako euskarazko lehen liburua. Atzera begiratuz gero, euskarak dibertsio eta postasun asko eman dizkigu. Agian, euskarari esker, Japonia eta Euskal Herria ez daude hain urrun. Aulkila egon daiteke ondo ezarrita lurrian, seguru, edo egon daiteke kolokan. Uste dute euskal kultura zabaltzeko mugimenduetan asko izan dira historian barrena, aulki gehienak ahulak izan ziela, kolokan zeudela, oso zaila zala euskal albistea, ematea. Aurreneko aldiz uste dut, 20. mende bukaeran eta 21. mende hasieran, aulkiak ondo ezarrita daude. Ez dakit, oraindik indartsu dien, alegia hori iraungo duten, baina ondo ezarrita daude eta nik uste, pixkanaka euskal hitzabea, bask, lebask, hori zabalduz dihoala. Kanpoan, Señora Polaroiska, bikote artistikoak, Alaitzaren Zanak eta Maria Ibarretxek zuzendutako ikuskizuna. Eskerrik asko partaide guztiai eta bain baitxalo bat mesedez. Barruan, berriz, barruan entzun duguna eta buelta erdia emateko eskatuko dizut berriz. 10 urte hauetako 11 esperientzia izan ditugu entzungai. Espazioak humanizatzen dituen poesia, Miren Agur mea berena, euskaraz, Bruselako metroko hormetan. Eserleku dotoreak euskal kulturaz gozatzeko, Oreka Teixa, beste izen handiekin, Glasgoweko Royal Concert Halleko eszenatokian, edo Kukai dantza liluratuta eta liluragarri Moskuko Bolshoi antzokiko taulan. Maider López araudiak gainditu eta turkiar hiritarren ibilbide alternatiboen arrastoa jarraitzen, Istanbuleko arte bienalean. Leku intimo batetik, beste leku intimo baterainoko bidaia isila,
Karmele Jaioren eskutik Mexikoko filazokan haren letretan harrapatuta gelditu den irakurlearen oheraino. Edo esaterako, Joseba Sarrionandiaren testuen bidaia Galiziara, Galiziako banku batera, parke batera, Isaac Xubin galego euskaldunaren itzulpenean, xagutxo, xagutxino. Itziar Lazkanok jasotako txaloak, Madrilgo Centro Dramático Nazionalean, euskarazko antzeslana eskaini eta gero, eta bere buruari oraindik ere euskaldun berri deitzen dio. Zerote, euskaldun berri izatea, Argentinan ikasle izatetik euskara irakastera, euskaletxean euskara irakastera jauzi egin duzunean, Gabriela Mendiaren antzera. Edo Shohagio eta Hiromi Yoshidak Tokioko Unibertsitatean eta euren itzulpenetan egiten duten moduan, Japonia eta Euskal Herria hurbilduz betiko. Oskar Alegriak bere aitak jaso zituen euskarazko hitz galduak filmatu eta Montrealeko zinemaldira eraman zituen, eta Leonard Cohenek begiak liskatu zion. Sendoa behar du aulkiak. Munduan euskal albistea emateko sendoa behar du, dio Bernardo Atxagak. Ondo daki hori, City University of New Yorken katedra bati izena eman dion idazleak. Aulki sendoa begirada beste zentro batzuetan jartzeko. Gu gauden zentro horretan. Kontrapas. 60ko hamarkadan Xabierletek musika gehitu zion eta klasiko handi bat bihurtu zuen. Opari hura utzi zion institutuari, berak agur esan zigunean, hori ere duela 10 urte. Eta bai, doinu klasiko hiekin eta beste askorekin goaz aurrera. Aspaldiko euskara misteriotsu iraunkor sailka ezin hori munduratzen, baina batez ere, bizi, aberats, erabilgarri, ameslari, digital, integratzaile, gazte, malgu, jostalari, sortzaile den gure denon euskara mundura eramaten. 21. mendean ere, behar duen tornuia izan dezan. Badakigu mundu zabal honetan, hor kanpoan dagoen mundu zabal horretan, baldintzak ez direla berdinak hizkuntza eta kultura guztientzat, baina benetan sinisten dugu denok garela ezinbestekoak. Eta batez ere badakigu guk egiten ez dugun hori, ez duela beste inork egingo. Euskaldunon ekarpena ezin duelako beste inork egin. Eta horregatik iruditzen zaigu hain garrantzitsua Etxepare Euskal Institutuaren zubigintza lana, gure kultura eta gure herria harrotasunez ezagutarazteko. Aintzat argaitzaten, ezinezkoa delako ezagutzen ez den hori maitatzea. Barruan, kanpoan, guretzat, zein besteentzat. Jarrai dezagun dantzan. Eskerrik asko. Kultura sailburuari emango dio hitza segidan, ekitaldiari amaiera emateko. Eskerrik asko. Jaun-andreok, Etxepareren arduradun zaretenok, Irene eta taldea, Etxepareren arduradun izan zinetenok, Aizpea eta Mari Jose, eta Etxepareren sortzaile eta lehen bultzatzaile izan zinen, Irene Azkarate, arratsaldeon guztioi. COVID-19 deituraz bataiatu duten koronavirus ikusezin eta ieskorraren ondorio kaltegarriak nola saihestu. Hori da, agintariontzat eta herritarrentzat gure eguneroko kezka gaur egun. Norberaren onerako, guztien onerako, norberaren eta albokoen osasunaz arduratzea. Osasun publikoaz arduratzea da orain albora ezin dezakegun eginkizuna eta erantzukizuna. Beste gauza askotan bezala, egoera honek eragin handia izan du kulturgintzan, jendaurreko kultur ekitaldietan batik bat. Gauza asko egiteari uko egin behar izan diogu.
Eta egiten ditugunak ere, eta gaurkoa da horren lekuko, era mugatuan egin behar ditugu. Zailtasun horiek areagotu baino ez dira egin, kulturgintzaren jardunei nazioartekotasunaren faktorea gehitu behar izan zaienean. Nazioarteko joan etorriak mugatuta dauzkagu martxoaz geroztik. Kulturaren adierazpideak eta mezulariak atzerriko herrialde batetik besterako joan etorrietan normaltasunez ibili ezinik gabiltza. Tamalez, adibide asko daukagu martxotik gaur arte. COVID-19 pandemia egoerak kaltetutako ekimenetan, bertako zein kanpoko jardueretan. Asko dira kalte horren ordainak edo kalte horren ondorioak sufritu behar izan dituzten eta sufritzen ari diren pertsonak, bai kulturgintzan eta bai gainerako jardueratan ere. Horregaitik saiatu gara kulturari dagokionez, osasun publikoaren babesak ezarritako murrizketen gainetik, ahal izan den neurrian, zuzeneko emanaldiei eta zuzeneko jarduerei ahalik eta gehien bizirik eusten. Zinemaldiak, antzerki saioak, musikaldiak, kantaldiak, liburu azokak, Durangokoa bera, zine aretoetako emanaldiak eta beste jarduera askori eustea, hori izan da alegina. Ikusle gutxiagorekin, mugatutako ordutegiekin, ahalik eta jarduera gehien mantentzea. Eta utzi egin behar diogu guztion artean ahalegin horri. Egoera honetatik aterako gaituzten itxaropen izpiak ikusten hasita gaude. Guztion nahia horretarako gero eta handiagoa da, gero eta premiazkoagoa ere bai. Baina ez da egun batetik besterako kontua izango, eta bere denbora beharko du, eta seguruenik luze egingo zaigu. Egoera honetan, egokitu zaigu Etxepare Institutuaren 10. urteurrena gogoratzea eta ospatzea. Zailtasunak zailtasun, Etxepare Institutuak berak ere bere egitekoari eutsi dio, eta zailtasunen gainetik albiste honak ematen ari zaigu. Gaur, 10 urte 11 istorio ospakizunaz gainera, jakin dugu atzerrian euskara ikasteko naiz gure kulturaren zabalkunderako irakurketa programetan ikasturte honetarako izen ematea aurreko urtearen parekoa izan dela. Karmele Jaiok 2008ko Euskadi Literatura Sariaren irabazleak Mexikon Guadalajarako liburu azokan izateko aukera izan du Aitaren Etxea eleberria aurkezten. Euskara munduan programaren bitartez, 5 kontinenteetan bizi diren euskaldun askorengana iritsi berri da aurten euskaraldia. Belarri prest edo hau bizi izateko konpromisoarekin eta ariguneak sortzeko gonbitearekin. Quebekekin lantzen ari ginen kultur lankidetza proiektua, aurten ezin egin izan duguna, 2021erako berreskuratzen ari da Etxepare Institutua. Eskoziarekin izan genuen esperientzia aintzat hartuta, ahalik eta eskaintzerik eta egitaraurik aberasgarriena lantzeko ahaleginean ari dira Irene eta Etxepareko lantaldea, kultur sailarekin batera. La Trinchera Infinitak Oskar sarietarako egin behar duen bidea egiten hasiko da Etxepare Institutuak ere lagunduta. Aipatu ditudan hauek eta beste ekimenen askok daramate Etxepare Institutuaren nazioartekotze zigilua eta egikera. Hala izan da 10 urte hauetan zehar eta hala izaten jarraituko du. Etxepare Euskal Institutua martxan jartzeak helburu horixe zeukan. Gure kulturgintza beste kultura batzuen mundura zabaltzea eta zabalkunde horretan sortzen diren harremanen ekarpenak geure egitea. Pozik egotekoak dira, 10 urteotako ibilbidea eta lorpenak. Etxepare Euskal Institutuaren zuzendaritzaz arduratu izan zareten eta erakundeak bultzatutako ekimen eta programatean parte hartu dezuen guztiak zoriontzeko modukoa. Gaur entzun ditugun 11 historia horiek jasotzen dituzten apaletan, institutuaren 10 urteotako bizipen eta esperientziak ongi jasota, zainduta eta tolestuta daude. Eta bide horretan jarraitu behar dugu.
Legegintzaldi honetako gobernu programan kulturgintzarako eta euskararen zabalkunderako egitasmoak finkatzerakoan, Europan erreferentziazko lurralde bihurtzeko helburua zehaztu dugu. Eta horretarako Basque District of Culture and Creativity eta Euskadi sortzailea markak garatzeko eta sendotzeko konpromisoa hartu dugu. Horrekin batera, euskararen eta euskal kulturaren nazioarteko presentzia indartzeko konpromisoa ere bai. Eta horrek esan nahi du, euskara eta euskal kultura irakasteko programak munduko unibertsitateetara zabaltzen jarraitu beharko dugula. Euskal ikasketen eta euskara munduan programen bitartez. Diplomazia kulturala landu beharra ere nabarmendu dugu gure egitekoen artean. Herrialde eta eskualde estrategikoekin kultura trukea egiteko gai izatea da helburua. Eta euskal sortzaileen atzerriko presentzia indartzeko ekimenak bideratzea eskatzen du horrek. Nazioarteko sare eta foroetan parte hartzea. Nazioarteko azoka eta merkatuetan egotea. Gure kultura produkzioaren nazioarteko zabalkundea eta promozioa indartzea. Kontrako norabidean berriz, kanpoko ordezkariak geurera ekartzea ere bai. Nazioarteko komisarioak, programatzaileak eta editoreak gure kulturgintzaren hurbileko ezagutza izan dezaten. Egitasmo horiek guztiek ez genituzke gaur helburutzat hartuko, duela 10 urte, azken duela 10 urte, Etxepari Institutua sortu ez balitz eta azken 10 urte hauetako emaitza oparorik gabe. Hori da 10. urteurrean honetan aitortu, eskertu eta txalotu nahi dizueguna arduradun izan zareten eta zareten guztioi, baita ere 10 urteotako ibilbidean historiak sortzen, bizitzen eta esperientzia aberasgarriak lantzen lagundu diguztuen guztioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, sailburu jauna, eta hauxe izan da guztia, amaitu du gorko ekitaldia. Beste erabatea ospatzen jarraitu dezakegu, nahi baituzue historie guztiak web orrian dastatu itzazue, ederrak dira eta lagin bat baino ez dira, asko ere gehiago daude eta egongo dira. Mila esker guztioi, pixkanaka eta gutxinaka atera zaitezte mesedez aretotik, eta urrutiago dauden hoientzako musu erraldoi bat ebendik ere bai. Eskerrik asko. Thank you.